hola tiene gente. Eta demonio aurrean, ene? Vale, eta traidor ez partida. Dakizuen, demonio hau, eman zian aukera akartzeko edo biziteko, eta egin ez oso txarra zionik, bentzin txarra zionik eta momentuz, ez zionik. Aventura norra tokatzen bat, zera eta bueno, jugo ea txita baten bilan gana, atokea zingula zuzenekoa, nipa beteta, besteak zona. Ina bidezik dena izan da. Hemen oteatukan, eta gaua, ez dakit, sekula, maiuskula, minuskula da. Orain arte ikuatuak. Bai, orain arte, gaina boso atakatu dugu, irakatu dugu, así que ni tan mal. Eskerrik asko doble maule errurren arte, hilabete terri barru, denak doble maule ikustea jo txikin jolasten, Agur arte, bagoaz, irantzanara. Eta oain igual kamaraz kapo piztatzen zeren, eta bideak horretu. Agur, eta kasero, hasta otra. Gracias. Gabon, denoi! Zemutzeazte, gabon, justu prestatzen egintzen oindi, baino... Kaixo Zitalko, kaixo Garazi, kaixo Lomizia, kaixo Doble Mauler, kaixo Ate, kaixo Ilargi, eta Ilargi partatu. Aupa, kasero, eskerrik asko jarraitzagatik. Aupa, DJ Tite, zuregatik erreala. Hoixe. Bai, abesten harrapatu jazue. Venga, musika fuera, jokua jarriko deu. Game. Ai, ez dekendu musika. Ondo dago musika, baino aupa reala, aupa. Kamiseta garbitxu, bai, zikina da, oia, zita. Ez esan behar nizuen. Zital, sartu behar duzu Discorden aktibatzen deto ez. Bastakite, Lomizia, musika eta jokua batea, Pajana. Bai, Discorden sartuko naiz orduan. Venga. Discord. Momentutxo bat, Discord jarri behar detela. Pantalla aldatu behar det. Bai, casero, bienvenido, estamos jugando al Resident Evil 7. Ya por el final, más o menos. Venga, Discord aktibatuta, pantalla aldatuko dut, HDMI bat. Eta aurrea, enaiz guatzen utzi nun. Egia esan enaiz guatzen utzi nun. Dakat, vale, oso ondo. Vale, uste nun ez. La gaztelera zidatzi dizuten, vale, barkun utzi nun. Aurreko gunean. Volumena pixkatiboko. Vale. Vale, etzenekite, ni uste nuraten laguna, zala. Trolatek ekarri duen uste kanaletik, vale. Vale, hemen gordenun, vale? Baina ez dakit noa jumar deten oain, a ver. Ez, hemendik etorri nintzen aurrekon. Ez? Bai ez?
hasi bat naiz aurreko zuzeneko bidatzen, bestela naiz ezerta zenteatzen, Gabon, Lasto Txapel, ointxe irakurri dut. Eske nahizun kanalean hain ginean tope eta superjatorra hasi izan kanalean jarraitzen. Kanalean hain ginean tope. Bale, kaixo zital, dira hotxat dut eta hasi que pentsaten Discorden zaudela. Kanalean hain ginean. Sí! Hostia, txo. Ze, Joder, vaya reala gazpotruta arte, txo. Ja, bai, ez? Antxe kontako txo, se pasa este. Konta. Goizien, ja. Bueno, akizu que te bentsutela bihar, ez da, bueno. Ailegaten goizien, da venga. Realako afizina bantxako enbide, ez dakize formulario, euren ospakizunen bidizuk izeteko. Su puta madre. Gaurko esan da nahi, ez dakiz bat ordu, jauri formulaizu hartun generiko da, nama putien generiko, postizik eta biamak. En fin, ordu bete eta ordi berandu aurten biharretik, horre bastan da daño entzut. Ja, eske futbolan asuntoaki tela, Baitu, barri ustran no kire gazi, bai, bitu. Realeko negartizek aitzik, gero, eta kizer, eta beketak ez dakize, joder, txo. Da, gero presidentik ere txutxola, ez dakizer, favorizkatuteko, joder. Ba, atletikekin berdina pasatzea, Gabon, Amaia. Bai, bueno, bakizu ja, atletiken hasik eran, bere zizen imengo zen dauen da zara, gozan kejarrik orduen, bakizu ja. Itxo, ia topaten bat inbestik asko Ez daki noak ajun behar deten, tio, galduta nago. No es aprovecharse. En Telecinco. Naiz, doble maulear, nien naiz futbolaria, Hoi argi, Ia. Vale. Beste kasko batzuk bilatzez. Bai, hemendik izango da. Bai, hemendi da. Vale, hemendi da. Ba, lingotena da kasko batzukaz. Zeurien txun, da bestikaz, Nei sufritzen, ez dakit. Jokue. Garazik esateu atletikeko kokerro dia, ni hortan ados nago, garazikin, Ba, nire gizan... Bizek bizetara bizetiz negarti batzuk. Ez, bai, generalen, bi afizioak hola dia, Jo, denbora guztien kejaten. Supetxas normala da realak ere esti kopie eta kejati ETB-en ez dagoelako honemon ez dakitxo. Ospatu kopie da bizto, zu bizkaitarra zealako, baina eske olako kiteitu ETB pila bat, dena Bizkaiara bialtzen du. Eta hoiala da, Nik uleftzen da jendeak kejatzea horregatik, Dena, da Bilbo telebista bat. Bueno, bai, azkenen, pues eso. Amaiak esateu behar Bilbo ondokoa dela eta realzalia. Ba, hori ja trabeseko paela. DJ Titelek esateu, menos fútbol, más pelota. Vale, behar dut, likido bazan. Ba, segu zati, pelota gazbe potuta ordenau. Osa, peloti bakarrik ematen nabi ETB baten, txo. Ja. Joder. Ez da belakuen beste kirolik. Joder, txo. Ez que ni generalen kirola ez dut ikusten en telebistan. No, pues, ni aspertu itxen, nahi. Gustatzen zait ikustea olimpiadak, hoi bai. Eta arrauna, bai, hola, goizetan, bai, badoi jarri itet baino, bestela. Bueno, las txapeleko errozoidako, boxeo izarrak bai esan guapo. Beiazte moten, ez da? Ez ikusi boxeoa. Eta gustatuko litzaiake. Badau bat, bizkaitar bat ona dana, bueno, boxeo da, ez dakit boxeo dan. Bai. Kerman. Morgako, Kerman, lekarra, morgako da. Bai, puto amoa, ez? Bai, hoi da, DJ Titelek esateko. Ba, ona da. Bai. Ona, eta tipoa, entrevistak daula irakurri dut da jatorra. Bai. Ba, gero atletiko kamisetakin beti oten da, eta... Bai. Hoi,
Durango Amorebi eta oitako olako herri batekoa da ustet. Morgaku ez da ba. Morga? Ez da git. Ez dakit. Vale, control de Ez mandos. dakit, Dejo da titelek esategu presinkatzen nahi dugu ETB-en. Persinkatz, bua. Benetan, zango zan guapu, Bai, uzukumetan ikusten una, Quizá aún funcione. Bai. Imagina, persinkatz komentaten gehuizok, venga. Hauneko, gondarutarak itzen dole sumo gaz, ba, geuke persinkatz, zegozti. Zatak atzue, zuen bermeun pika ondarrutarrekin. Guk ez. Ah, Ez. Gu ondarruk gaz ondo beruten gara, bermio. vale, ulertu izut pike zenekatela. Ez. Kamaran zuzea gertuko zei, fijo. Ethan, Izan. Espero Zer que no dago? sea SB. Bere gana junbarkoet. nivel inferior. Amaia, nie bai, burrukan, joder! ¡Mentirosa! Las putas alucinaciones. Edo humor amarillo, bai. Kauen la Evelyn. DJ titel, baina zu gaztia izango zea presinkatxik zautzeko. Igotzea anaiak ikustezulako ikusten Hemen danok ariz beti gazte. beti gazte. Eta anaia nekin jolaste zan, presinkatxiten karo nahi jabe guztik daite zizkia. Bai, zu gazti izan ez da. Susto, bai, Amaia, susto. Nik arrebin oiebe aportu nauen, presinkatxitzen. Arrebatzen Salto-saltoka da badakizu. zarragua edo gaztegua. Bai, urte bi. Ez dakitxo ongoiek ez, bai, atzineko okitzen da benolako egur batzulez. Bai. Eta, bueno, horreko egurrek, danak aportute. Bai, bueno. Lasto, Resident Evil berse jetxita dakat, baina ez dut probatu. Eta uste bihar arte zerbitzarik itxita daudela, da Resident Evil ital, online bat, oso txarra omen da esan didate. Resident Evil Online. Bai, nahi dute onlineko joku bat atera eta beste, Bale, gauzak gaine ezartzen, baino... Ez da gustatzen askorik hau Resident Evil, Zein hau, joku hau, jolasten Bai. ezena? Bai. Ni gusta hain naiz jolasten. Ze... Denpora leko bardinetatik eta, horrek... Esplorazioa zaizu gustatzen. Ia, bai, leko ezberdinatik ibiltzia. Hau da... Bartun gela bat, eta hori geli pasatzen niko, jaztokure hori geli barri ikusi bez gero bizi zen. Nahi pixka mapatik gustatzen zait ibiltzia. Ez da bakarrik hemen jokun, Beste askotan ademiz amnesien da pasan dazten niko otro ikutun daztez be bai. Bale, astensoretik joan barko ez berriz. Beraka. Hau da uset jokuko lio gehiena barkua, Bestela ez dain lio, jokua, jolasa. Zait iruditzen. Azten multijoder hori eta kizakita moskoa izan zaitezke hori da Resident esateuna. Ja, ikari beste goles emoten jokuek orduen... Hombre, imatizkizu sustoak. Ja, hori, sustuk eta zu pasaten putek. Baina ez da jokukin pasatzezu putak. Joder, jolaztu amnesia eratxo. Jolaz duzu? Bai, baina nahi besti eta amnesiak beldurrik eman. Eta pasasun? Ez zizaren gustatu. Adibidez, zelan da, Outlasten... Outlast kriston beldurra amantzean. Bai, lehenengo ez horren beste. Ni lehenengoak jaka gau neon. Ba, zikeran gero oitxu nahien, bai, bigarnan badauz, horrek flashback batzuk lez, eta agertzin da protagonisti beran txikitzeko institutuen. Buah. Ilargik esateu Outlastekin behak gaizki pasatzula eta
Amaiak esate Phasmophobia. Badakize jokudan da multijugadorea PC-ako. Astetza furgoneta Bai, baten, bakizu zautzezu. Bai, ikusiot, bai, hor ber, ez dakit, ez zozte moten rollo txarra. Ze, hor, Gehien bat iguale bai da sustoke bai, ez? Susto eta bai nasuntua. da, ez da hitz, ez da ez gustatzen joko komplikauek. Eta duen bizara gero, zelan da, furgonetara. Ez da gizere, botoien mon, aktibe. Ze fantasma mota da, ez da, hori, Ja, joder, koñazo iruditzen zaizu. koñazo bat. Nitzeko hori da, koñazo pute bat, beste bari. Amaiak esateu kriston beldurra. Silent Hill, doble maulorre galdera bat bota dizu, zutzako ezin defendatzia da gokozuna. Troll ba, doble maule. Vale, hau itxia da. Horrepe beran garrazizako egiz esan gustatzen da, amnesiak itzen dauen hori sentsazio sortu, eskapa bakar galtzala egin eta armaizotan gorde eta lako gauzek. Eta gora armaizotik Eta badago Alien joku bat. Bai, Alien versus, Alien ez. Alien Isolation. Horrek bai emateu beldurra alienak izkutatzen duen guztien alienantza. Hori pasa nauen, pasa dutez deleziek eta bana, bai, barrio jolastuko eta, Daia zuzeneko ere matitzen bauten, sikeran deleziek pasaten, ze bat ordu beten pasa nauen, da ez dakiz ematen, bai, berori jokue, pasote, Bai. Bai. Niz hola gameplay bat hola ikusi nuen, bere garaian. Ez da ez dena gusta edo zati batetakoz nahiko koñazu dizena bai. Eta beste zati batzuk total gatxatiz, eta azken finien horren beste bider hiltzen zara garrazize galtzen duela jokuek. Ez zainuko esateu Silent Hill bigarrena zen ona. Ni Silent Hill naiz oroitzen oso ondo jokutat. Neu ez da jolastu gano, igual ez, Bai, bitxoa nagatak. Resident Evil lehenengora jolastu nauen, non 1000 urte hor noran, eta berakotu nino. Bai, jode, gaur egun mintzot eta zaharkituta, bai, total. Bai, ez? Kontrolak eta lan, Eta ez da gustatzen bez Resident Evileko hau dakozu motxilen lauleko eta etxatxuka biten dara. Joder. Hau bizuken du, beste sartu, ez dakit. Ja, hori bai. Hori horbe potro ikusten duzte. Joder, a ber, bitxo guztik nahi jarraika idea. Dago ondo Resident Evil 2 remakea, pasada bada. Ze joku, bai, nepia gustatu zitzaidan. Bai, adibidez bire bai jolastu nuen beran sasoien, moin 1000 urte lagun baten etxien da guapo. Hor bitxoa da. Amaiak esateu beha dela shooter gehiago. Ni shooterrak bai asko. Nori beti zen shooter sali, bai... Bale, pistola bat, tío. Jo, bai, 20 urte eta gero bai, ja... A ber, azkenen shooter guzti berdinak, dia, bakiz zertazoa zen. Adibidez hon... Bai, bueno, adibidez hau... Metrona ez da un txarto. Bale, garazi... Guapo dago. Eskerrik asko pasatzen gati. Metro 2023, ganera de balde. Venga, garazi, gabon. Joa izartxin azte ikusten niko, garazi laro eta amagost. Ama jaztu, laro eta mazazpi nien. Eta zu? Ni laro eta bi ez da urtie, besta goza bat. Bale, atea birikitu. Bale. Ez esaten. Bisage, probatu zuen. Jo, petxat, erositxeako dela, Bisage. Ez dakit, junbardo bigarren pixura, ez dakit nondik.
Da, adibidez, honek, hirugarren pertsonan dauzen ikarazko jokuer, netxako galdutzen da bide asko. Lehenengo pertsona nahiz dut. Handik dukina bate horre... Gaur egon naiz probatzen... Metroid Prime. Buah. Ze guapoa, baina igual ez zaizu gustatzen zuen. Bai. Pasaztasune? Nintendo irutelako edo, zein? Ba, Gamecube-ekoa da jokua. A ber, Gamecube, ja. Pasan izunen, zera. Amaiaz nun sartu ditugu, ez da hor dugu? Bai. Bai. Benilla horri nagiz emoten dozte, horrek zelan da... emuladorak instala, ez dakiz zer, konfigure, kontrolak, bat... Ja, hori bai, emuladoreakin. Honaiz estrategia jokuak, Last of Travel, baina urte bete eta gutxi darama jolasten en general. Nahi du dut eman. Call of Duty jetxien di mobilak, eta... Bitu, adibidez, amaia... Bai. Claro, eskeri nahiz joku bat... Gustazten, PC-ku jolastu nagoen, oin mil urte... Da, bueno, lehenengo eta bigarrena guapue. Eta beran sasoien, bai, Wii-kue asko gustazten. Zen Call of Duty? Ze, kontrola total guapue. Wii komanduaz, bai. Ni pentsan dut... Wii komandu on basan Playen edalan, Play edo Xboxen daulakue. Asko guapo. Hendik, tu, joder. Ni Call of Dutyak aspaldi ez dela bere garaien jolastu Play ditu. komanduk eta lan. Vale, fusible hartu behar dut. A ver, Adibidez, nota. El cable está completamente chamuscado. Arkadik eta jolasteko mandu guai, bai... Gabon arkakuxo. Adibidez, honek sagugaz da apuntetekuk eta... Hemen arkakuso, ziu! Foto que hemos tenido que usarlo para arreglar problemas en la enfermería de tercera planta. Sexien artien, sexien... Vale, máquinas número 2, pero no puedo bajar. Vale, usted ascensora konpondu behar detela. Pues... Vale, fusible bakin ondaon. EP... Momentua. Zeran koño emitzen dago pantailan dizen. Ai, nire bila dator. No sé, hombre. Joder, es que bitxok bestik ez dakat inongo armaik. Bueno, bai, pistola dakat. Zeharo galduta nago. Barku puta. Bai, paso egiten bitxotaz totalmente, Oiek usted... Bombak. Ondo itxen zuz, bakar gaztatzen munizinue. Bai. Albaizen eskibe. Gantzua. Ia hori alba dazun hartun. Zizu giri? Bai, ya está.
A ber, hartu behar dut fusiblea eta kablea. Barkotatik jatea nahi dut, Epa. Vale, fusiblean bila, nijoa baino, karo. Fusibleak iteitena da, atea itxi. Galduta nago pixkat ez dakit nola egin barretan. Galduta nago. Esan dit, hirugarren pixun ez dakit zer da hola. Kablia. Bai, hola, zeharo galduta. Enfermería. Ah, bale, main gantzua badakat dateirik ez da. Vale. Joder. Ez tranquil, neu lehituko txatez, arkakuso. Bino arkakuso... Ibila txokarta astralak irakurtzen baino galduago dago. Bueno, barkatu, bera ondela karta astral gehi duten. Joder. Dino kaserok ia zu fusi bakozun. Nez. Ba ez. Ez dakat. Ez que guain dago miakin. Ez da izan, orduan ere arma guztik ez dazkat. Potxo. Baina zu fusilan enun lortu. Ez nun lortu. Bueno, txoa faldute nuen. Bale, oso ondo. Biharte... Venga, oporretan zaude ez da. Baki nola egin behar deten bida, fusibleantzat. Fusibleantzat hortik. Fusiblea hemen da. Sil, erabiltzen dut. Ez dakit nola erabiltzailean, a ber. Trepat. Vale, ba, igual dio, fusible erabiliet. Oain behar detena da kablia, bale? Eta esatei, fusible hor. Kablia eta hemen esatei. Arkakuxo hain irakurriet ama tabernana, bai enfermería, kasero, ja. Pero es que está cerrado, itxita dao.
Ama reservatzeko zaila. Me reclaman en la sala de máquinas número 2, pero no puedo bajar hasta que arreglamos esto. Teníamos un repuesto, pero hemos tenido que usarlo para arreglar otro problema en la enfermería de la tercera planta. Vas a tener que preguntar al doctor no sé qué. Ai, eta kutsilloa hor dago, labana. No, es que ez dakat likido hori. Eta ez dakit nun dagon. Vale, itxoin. Nun baiten leheno kaja bat zeon, labanakin uste zala, eta uste lehenengo pixun dala. Orduan berriz jetxiko nahi, eta igual hor dago likidoa behar detena. Eta gero, por cierto, chat, Leicester segurazki utziko digute muitzen zatetik, komunidadetatik. Kaixo Errazkin, Gabon, ongi etorri. Ba, ni hau korrik eingoet, Mira, hemen, hau kaja hau. Joder, medicina. Ay, Diosito. ¿Y para qué? Hemen beste kaja. Pólvora. A ver, baño, es que... Ay, Diosito. Gabón, Ardobelza. Cuarta planta, cuando puedas, vale. Vale, casero. Vale, es que ricasco. Por cierto, Ardobelza. Jarri linka zure podcastena. Aste honetan entzun ditu denak, eta pila bat gustatu zait, kriston barra bota idun. Por cierto, nire komandoak kopiatu dituzu podcasteako, baina onartze izkizut, Niz da baimena azazun eskatu. Onartze izkizut. Igo. A ver, cuarta planta. Non nago hiru. Jasmina, pareja hona itezu, zuzenekorako, bueno, zuzenen podcastzeako. Vale, gauza da, kasero, ate hori iriki barreta, behar den likidoa, vale? Uste nun hemen egon gozala, kantzuakin irikita, baina ez. Orduan, laugarren pixura jungo nahi, ez da egitela nondik anigotzen da. Gorde ingoet, bazpare. Demaz, noiz aukera... Inbardezue zuzeneko bat, Ardobeltza, zue bilek. Jasminakin, zeo zerrei buruz, ez da ideia txarra, Vale, cuarta planta. Sí, baina eske ezin dut. Jasmine, zer esan dut, Jasmin. Jasmine. Ja, pero ascensoria ezin dut erabili, A ver. Kablia behar dut hortako, kasero. Joder, liatzen nahi naiz, Iru.
Nire zuzenen. Zu jolastu duzu joku hau. Ni jolastu ete bai, joku hau, baina, karo. Ah, itxoin. Nagoi, bale, hemendik, ez? Hemen. Honea igotzen naiz. Laugarrenea igotzen naiz. Bai, ideia ona da. Ai, katua esnatu zait. Xixi. Ai. Baina hau dena lehen obidatu, eh? A ber, zaizate idazten kontua, aldin ikusten jun ginen, el mundo ideal ikustearola, zu bakarrik dena baten abeste, jo, ilargi ez kontatu tratu zarrak, vale, hemen dago supusilla, baina ez dakat gantzuari irekitzeko. Hoi da movida. Oi. Hemendik da atea itxita dagoela. Ba bai, a ber, umetan nahi Aladin pila gustatzen zitzaidan. Pila bat. Zan dizu esatea. Me cago en la leche. Likido korrosiboa zindatin. Bakaino dituzte Harry Potterren pelikula... Bai, abesti guztiak, ez. Nera ama desesperatu dituzten ekin. Da kizkit Aladinen pelikulan konbertsazio guztik. Izan da nere Disneyeko pelikula. Rey Leone bai, baina Disneyeko pelikula Aladin. Joder, ataskatuta nao. Bai, hori da, baina. Ez que banekin jendeanekin sartuko zala kamisetagatik. Jota, noa. Me jode ataskatzea. Hemen ez du ezer, eh? Txontxo. Pólvora. Non sartu nahi dut, no? Den hartu, Pólvora. Nen la reina bizitzaz. Ui. Txoin. Aputzele bada, Ah. Hor dakat pista. Azkenian, hau behar nun.
Basil, el ratón superdetective. Soratzi pila bat, ez da jo. Ez da zeatik. Ardo beltzarraroa zara, cabrón. Ni La Bella y la Bestia fana. Bakizun La Bella y la Bestia iruditzen zait oso pelikula iluna. Liberar a Willy. Hoi nera arrebak ikustezu. Liberar a Willy. Eta La Bella y la Bestia, bai. Vale, ingoet... Medicina. Sondatu ingo nahi. Zeinekin intenten faikatzen ziren lasto. A ver, esan. Con la bestia o con la bella? Edo bestea nola zan eskopetakin. Nahi pena ematen dit, ez ikusi izan umetan Estudio Gimblin pelikulak. Oza, bakit umetan pia disfrutatuko nula pelikula horiekin. Iargi Robin Hood, Azkenen Disneyenak musikalak dira, Ding Dong, ona. Vale, oain ja, hau daukaula, gaitezke hirugarren inbardauna itea, vamos. Hau itxita dago, Bueno, hortikan leheno egon nahi. Vale, guazen. Ja, kasero, jazta, baina fusila hartzet, Fusilan bilan, hijoa. Lehenengo pixuntzeo. Hay una puerta entreabierta. Jo, bida, beste likido bat, oain denak aurkitza ditut. Bale, bai. Kaso ite izute, kasero. Star Warsena, ez dakit, arkakuxo ez dakit. Nahi Rogue One ez zitzen, gustatu. Vale, hau da... Zea? Vale, handa. Zeate da. Zetateik ikusten, kasero. Hoi da hemen honaiz, bale? Munizioa. Ni Star Wars tarrak asko, umetan ikusi nitulako. Bai. Beranua, beranua. Ez que hemen ez dut aurkitzen ateik. Ez dago besteik. Pretty woman. Bale, ate hau. Arrazoi, kasero. Eskerrik asko. Por cierto, kasero nungua zea? Esan badaitek, nahi badezu. Vale, llave de la taquilla. Vale, debakua. Ongi etorri, kasero. Kanal honta. Vale, ordun. Takillako giltza horrekin suposatzet irikitzen detela fusila, hartzeko. Vale. Epa, Gabon, Asier, zemuz, ongi etorri.
Guain aurkitu behar dut fusila nuntzeon. Buah. Ez, lehenengo pixunetzan, tio. Azkenekoan zan. Kuarta planta eskerrik asko, bai, ja jetxi nahi. Vale. Kuarta planta, bai, arrazoi. Jode. Txixi txintxo, Eman indit. ETB, Men in Black eta Godzilla gehien eman dituzten filmak. Bai, ona, ja bukara alden nagola, ustet. Ona, bai, Asier, oso ona da jokua. Nik pasata dakat, hau. Bagarikan nahi nula berotu pixka Resident Evil 8 hartukoet irterako egunean, da nahi nun Resident Evil 7 berriz pasa, eta bueno, zuzeneko egingo dut jolas honekin. Vale, camarote del capitán. Gustatzen da. Joder. Hemen ez da. Ilingo jate, hor da. Bueno, baino berri izin behar dut beste guztia. Ja bai, bomba. No, bomba erabili behar dut. Ez, oain dena berriz ez. Pixkat. Zer dakat, ez dakiru behar dut. Ez, bida, giltzata dena dakal, lasai. Ez, treparrez. Gora. Apunta al suelo, dejas y vale. Zea bezala, ez? Hidrogela bezala. A ver. Kaso ingo jot... Kaser hori... Honi alare korrika jongo nahi. Eta ikusten da. Bale, hemen da. Hor bestia. A ver, zu. Eta bain ez dit ikusten, tio. Zer broma klase dao. Mierda. Hartu nahi nunda detonatu indet. Tontoa naiz. Tontoa naiz. Hori. Baina irakurtzei zuet, Vale. A ver, zeitzade, ni somara egon naiz jolasten, eta zelako tentsioa... Kar. Ba, soma guai dago, Kriston tentsio urrazpin, tal... Bai, hain Batman zelako ez ikusten. Potxo, ja, hace bomba. Bai, zuek inparra. Vale, oain, konzentrazion. Baina jun behar dut, 3. solairura.
Bai, lomizia jolastukoet, lehenengo egunen atatzen da, 7, urrengo hien. Eria maiatzak 7. Ba, 7 ingo de zuzeneko 6 ordukoa edo, pentsatzatea. Aterako naiz lanetik, uste eta aste azken badala, así que... Arkakusei kompetentziengo diot. Ez hemendik ez da. Zakorrosibo gehiago ustez batzu dela, eh? Hemen, hau bat. Ba, a ber, esan dira 6 orduko zuzenekoa, ba, igual, 3 eta 3 olako zuz, Afaldu eta gero berriz. Uf. Mal rollo. Sonatzeko bakap. Ez dakit zer datorren aurrena. Kablia. Azkarrago ikusitut. No. Vale. También aurrera. Ay. Joder, la granada. Gordo. Baguaz. A ber, ez dizu kaso egiten. Ezin du niri kompetentzia egitea, kari. Hain zera sesian segundoko minutu eta orduko... Joder, Arkakusen, ez esan horako gauzak. Bale, ja, ascensore puta jarriko dugu martxan. Vale, necesito seguir a junto. Ese bi, vale, venga, baguaz, Gorritzen diozu Arka, baina ibila txiki, nahi txiki ez deitu, ez lotxagorritu. Hala ere lotxagorritu ere, gaitu beti ez zaizazio gozarela. Ya, Arkakuso, ya. Te espera. ¿Quién me espera? A ver, tentsio momentua, Peña, tentsio momentua. Arkakusi edo te espera. Vale, hor goran bitxo bada. Joder. Gastatu balak.
Dakato itxura bat balak desaprobetxatzeko ez zatela imaginatzen. Vale. Bazparingoet. Madonna Marin, Madonna. Ez daude komandoak. Ai. Ez iten handan, bora. Zer beste bat? Berez bombak erabili ditzazket, baina eske gustatzen zait disparatzea nahi jokutan. Sinceramente, pipa bat dagoen lekun, edo arkoa gustatzen zait pila. Eta adibidez, ate onda jolasten Resident Evilen, zer Resident Evil, jala zeatuta nago. Tomb Raiderren arkoa oso bai da. Oso bai da. Jolastu zatenek bakizu zer dan. Arkua de best, bai. Eta gero bai dago ze jolasetan. Horizon, ideat asko joratukoa. Horizon, bai arkua erabiltzen da eta guai da. Nei arkua erabiltzen da joku asko. Horizon, Destiny narkoa erabiltzen da, kasero. Noiztik, ni Destiny jolastuet bat eta bila. Ustez, bona bitako bat. Oi, atzetik ez duztela. Oi, hau la leche. Vale, giganteskoa dakaten. Fuera. Honi bombak botako izkiot, zonena igual. Torre. A cuchillo. Zakatu ez? Jo, lertu indabea eta eman indit. Vale, ondo. Bombekin oso ondo, kasero. Destinin bin arko erabiltzea. Ez batzen. Bida esanen ez batzen. Eta ibili ginean, desipet. Igual DLC-tan sartu zuten, eske ni DLC-k ez ditut jolasten. Por cierto, jokui estafa bat izan zen. Madre mio, hain duainik dalako. Baina, bestela... Vale, arma hartukoet. Eta bagoaz, aurrea. Eta pikoa, bai. Nahi Tomb Raiderrak azkeneko zeapia gustatzen. Bai, zai dago. A ver, atean. Kaixo, Evelyn, maja! Zidan hon dagoen Evelyn. Eta hemen ez dago ezer. Txenbidatu ingoet bat pare, bale? Jack. Uf. Esto tiene una pinta de boss. Familia izan nahi du, karo. A ver, Evelyn. Etorri honea. Necesito que hagas algo por mí. Izan, atera hortik. Ethan. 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 Shh, lo sé.
No voy a hacerte daño. De haber podido evitarlo, no te lo habría hecho. ¿Qué dices? No soy un asesino, hijo. Ni Marguerite, ni mi hijo Lucas. Ni tampoco Zoe. Esa niña Ahora es bueno el cabrón. lo hizo ella. ¿Qué demonios es? ¿Qué os ha hecho? Claro, es que Nos familia infectó hau con su regalo. Así lo llama infektatu ella. zuen Evelinek. La encontré cerca de un contenedor en el pantano. Todo cambió tras eso. Así que te infecta y Enaizen después te aguatzen da controla. Umbrella lotura jokoaken. No exactamente. Ella te... se adentra en tu cabeza y tu alma y... no puedes luchar. Estás conectado a ella y no puedes resistir la sed de... Guain tipoak pena emateu da dena, Oh, ya no eres la misma Jo, persona. kabroia nola altxazan gure gana Así que Mia atakatzea me envió dama el guzti. mensaje por Etzan hiltzen. Mira, la niña lo que quiere es una familia. Ella es la clave. ¿Entiendes? Encuéntrala y deténla. Amasai urte? Hainbeste? Familia. Por favor. Etzan gutxi lau urte. Aléjate de mí. 3 urte. ¿Por qué? No te quiere. Hauain izan naiz, No. No le hagas daño. Tonta, te lo he En el dicho, periódico. no voy a dañarlo. Ni te atrevas. Ok. No eres Bai, mi aita, madre. lomizia, aita zan. ¿Recuerdas? Mia, No hay tiempo. Toma esto. ¿Qué es esto? No voy a poder resistir mucho más. Mia, no, ai, Mia, no, no, no. ai. Joder, Mia gaixua. Ja, Miak salbatu dit. Lomizia, eske drama bada. Bida, pues gatu gea Mia gabe eta beste tipa gabe. No, claro, eske, kasero, ni bukaera txarra aukeratu dut, ¿Por qué, Mia? Aurreko zuzenekon, erabaki behar genuen zeni eman hoi da Zoeri, eta nitxaten inun inkesta eta jendeak esan zuen Zoe salbatzeko. Vaya. Orduan bukaera desberdina da, ¿Dónde zu coño segurazki Mia salbatuko zenun. Vale, pues final bossa izango da Evelyn, evidentemente, Es culpa tuya. Guazen. Eta ze juten nahi zoain? Ui, eta nun nago? Ah, pantanoa. Hori da. Nik jolastu nunen bere garaien ikustete bai erabaki logikoa da Mia salbatzea. Eta berez horta etorri eta orduan nik uste toi egin nula.
Ez, errazkin ez da, ezin spoiler mesedez. Hoi da Ataque a los Titanes, O ez? Ez que japones ez dakit. Lasai. Vale. Ez spoilatu. Ba, Ataque a los Titanes. Ene izasi azken denboraldia ikusten. Leicester bizako da, zarkaku iso. Vale, al lorito, Munizion, eta hortze jartzeu. Mina de sal, vale, bai, batzen nahi, mina bateagoaz. Hemen utzi duzu kasero. Ondo. Vale. Ikustezu simboloa, ez? Helikopteroan azein dan. Umbrella. Alfa 1, aquí Bravo 1, ¿me reciben? Aquí Alfa 1, informe, ¿qué han encontrado? Tras registrar la residencia de los Baker no hay supervivientes. Repito, no hay supervivientes, pero hay indicios de lucha. ¿Evelyn? Negativo. Pero tenemos mensajes cifrados del hijo de los Baker. Berez joko zer da, la precuela del Resident Evil bat. Probablemente puedan imaginárselo. Lo que faltaba. Sabemos que se encuentra en las minas abandonadas al sur. Voy a echar un vistazo. Recibido. Nos veremos en esas coordenadas. En contacto con Evelyn. Las órdenes son disparar a matar. Repito, disparar a matar. Vale. Toma. Has obtenido las cosas de Mia, vale. Ondo. Unea, ez? No puedes, vale. Orduan, ze hartukoet? Ze gomendatzea zuet? Pistola? Eskopeta? Gantzuak bat pare? Cuatro años después de Resident Evil 6. Es que ez de jolastu Resident Evil 6 ni. Hoi da arazoa. Ametralladora nire hartu, Igual gehiagi. Igual gauz gehiagi hartzen nahi naiz. Hola. Munizio a tope. Bueno, hiltzen badiate honea etorriko naiz, así que... Gorde ingo etola. Eta aurrea, bestela... Ez que ez dakit ze pasako dan, ez dakit ze pasakoan. A ber, utzi lanzagranadas eta lanzallamas, Itxoen, hemen gauza daude. Ni nahi detoi, baina eske txampon bat bakarri dakat. Ni uste final bossan joala, Ez dakit zeatik. Jo, eske bi txampon behar ditut. Hoi nahi nun. Txampon baten truke. Hoi da. Zetik ez diaten ematen txampon bat. Bale, eta minetara sartuko gea. Ondo, kasero, eskerrik asko menoteatik. Benetan, asko lagundu diatzu, Gero arte... Oliz? Korrika pasako naiz, Ezagutzen dut zombi bat, kale kantoian. Eske bidatzen badauden, Morreo bat, venga, korrika. Ene izan sartzen,
Disparatin, goiet. Escopeta. Es que escopeta hace una gana, bai. ¡Pumba! Ai, kargatu. Kargatu. Ona. Es que korrika eman ingoziaten, Bai edo bai. Zein sakatzea ditut da punto. Si joku guztia korrika pasa más o menos. A ver, hemen batzak geldikoten ezin ditut burure ban. Epa, hor beste da dagoela. Atzea. Ya. Lomizia, hasi bartzen zuzen egokitan. Egitan. Ez que gamerra, zea. Gustua ikusiko niz duke. Min eta guaz. Toma! Aurrea. Uste nun gaur bukatuko nula joko, baina ez bukatuko gaur. Eta barkun bastante desiente liatu nahi. Pero bueno, es lo que hay. Baina bai, bukara alden nabaritzea, Eta mina hau zer da? Ikatzana? A ver. Tipitapa korrika, carne de pala picadora, guste ikusiko du baina eskertzen da, igual, inoiz. Si hay que ser minero, va. Lomizia, ez du majok. Ez que jator batzu beha. Gezkida basatea, baina jator batzu beha. Cosa ba. Bai, arrazoia dakatzu esan du mira de sal. Horretik ikusten da dena txuria. Ui, kasi bomba jandet. Bila. Total, Batzutan atatu zain ere esena roputza. Errezkizo jator bat, zea. Vale, hor zau zentzun dut. Segizatu. Vale, lanzallamas. ¿Qué se va, tío? Ah. Batzutan. Kakazarra. Zuere jurrua zea ala errazkin. Errazkin hernani errada jurrua izan behar du. Potxo, bai, doble mauler, potxo. Bueno, gutxinez minan barren aztena. A ver, zu.
A ber, Arkakuxo, ez ditut terminoiek, kasi berriz jatet. Ez ditut terminoiek ulertzen errazkinek. Vale, sentitzat berri hori marretela, baina es lo que hay. Vale, ingoena izena da sendau. Agartuko, hemen ezin du. Bai, munizioa, metralladora, zondo. Leno lantzaia, masana agertu zaiz. A ber, txene, Oduko euskalduna duena, jaja. Ez gehiegi. Txandal, altuz, riñonera... Nik jazan baino gehiago. Altuz motxila ez. Jo, eski eskopetakin hobeto da, Askoz hobeto, eskopetakin. Ez diat ez da ikutu egin. A ber, txandal. Bai, nik bai Arkakuxo bezala ikusten jurruz, A ber, egia da bai mugimendu hoitan dabilen jendea jazkera espezifiko bate bai eramaten dula, ez denek, baina bai. Pues belarritakoak, zurren pesina... Estetika bat, da hor. Gero... Isildi monei. Gertutikan... Tiro bat, Ui. Hain gertutikot. Ni pia gustatzen ezkit pesinak da belarritakoak. Vale, hemen dago bide bat, da hor beste bat, ez da non dijo. Estetika jurrua daka, bera zudureko pesin horrek, edo no, entzako modukoa. A ber, ni jurros bat izan nahi, hor hartze dizu, ez dakat abida bombak zondo. Bizita guztia hola izan nahi dut egin. Ez dut izkutatu behar. Bai, bueno, eramango dira, ez dakit. Baina bain nik uste gazten estetika gehiago dela txorismoa, Zaiz behiru itzen. Ondo iruditzen zaite, osea... Ai, txen, hori nekatu. Nere herri nik ustetena behintzat da dena super txonia. Eta mutilak kania, bai. Osea, Rosalian estetika eramaten da, bai, gazte. A ber, nazka, ez esan nazka. Ez zaizu gustatzen. Euskaniak, bai, baina gaina, osea, nik ezagutzen jende oso euskalduna, eta hola, Rosalian itxurakin da, joten da, Bai. A ber, bakoitzak nahi duen bezala jutea du. Kasi janin da eta bai. Joder, bomba bazan. No berantzu zer da? Naiz jetxingo nahi lehenengo. Bazpare, abeztu zer duen hemendik. Ez izatea beste bomba bat, munizioa.
Nire burutan, enaiz, egon Donostian ez, baina, bueno, Donosti bakizte beti oso pijoa izan da orduan. Zondo, hemen medizina pila bat, eta portatil bat, bale. Streaminga ingo dugu, Anzo zartzako gehiago. A ver, vale. Esteroides, vale, hau ona da, Usar. Zerrako jendezko... Noñosti. Inerri... Erakusgarria izan daiteke chill mafiakoak. Pues adibidez, chill mafiakoak dira... bai, kaniak dira, estetikoki kaniak. Jokoa gorde, ez dakat gordetzeko hemen, Bai, bakin nungoa dian. Se pone muy violenta, tal. O sea, arma biológica está muy mal de la cabeza. En hau altu irakurtzen, hola azkarro irakurtzen, bai. Vale. Qué chapa. Primo. Tras la dosis... Hemen ontzian esperimentu egiten. Dosis de prueba, serie E. Mucho texto, es que askotan pasatzen zaitu errazken, pila batetan. Vale, hor sartu behar dut hau. Eta feto hau... Bai, ez? Bida. Bale, dosia dakat. Eta gurtzen, nire buruai ematen jot. Hau da AstraZeneca. Por cierto, ze iruditzen zaizue AstraZenecan asuntuan gaur esan duena. Ni nago pixkat indignatuta horrekin, A ber, enaiz mediku da eta ezer. Baino, joder. Ba, 60 urte berakoi ez zaiela AstraZeneca emango. Irurogeita boste, 60. Zesan ba nahi zuen? Ezin dut. Karo, eta bigarren dosia eman bar dizue, o ez? Zera, nire arrebaide... Bigarren dosia eman bar diote. Gauza da, esateu dela tromboak emate ditula. Baina, a ber, nik ez duten ulertzen da zenbat kasu dauden tromboenak, osea, nahi oso gutxi iruditu zait. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan eman dian, bueno, Nafarroan ez dakit trombo kasuik egon da, baina EAEn ez da kasu bat egon tromboana. Hor daude, ekonomikoki daude interesak. Ze pasatzea AstraZeneca merkea dela eta beste garestigo diala. Orduan besteek nahi dute gaitzetsi edo desprestigiatu AstraZeneca txertoa behaien asaltzeko. Nik uste tolako zoze izan behar dula ez dakit, nire paja mentala da. Bale, nahi? Atea guzti egitzen, ez?
Bai. Ni ez diate bango, Ez dut ulertu zure lastoa. Zure bale, paja, tío. Joder, kartuxo, tío. Egitan, batzutan. Bale, orduan minetatik atatzen naizu hain, Ja lortu barrekua. Lasto mentala. Nekan lagun bat, ez dala... bera bizena pajare, ez dala lastores ditzen txorrada bat. Zima zoan txaguatu. Evelyn entzuteta besten, Entzutezue? Evelyn abesten da, hola, arkakuxo. Ez troleatu, Oli. Muere. Ay, ni korrikari joa. Ez dakit ze pasekoa, ni korrikari joa. No mires atrás. No mires atrás los cojones. Venga. Evelyn, ez izan gaiztua. Ez dut hartu gauzak baina berdin. Ai. More. Oain irakurtzei zuet, Tentsio ni joata. Satisfakzio nahi zonea, tío. ¿Por qué, Dios? ¿Por qué? Ay, ay, ay. Vale, Es que escopetatzen maravilla da. Ah. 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 Sorry, cariño. Sorry. A ver, irakurrita izuet. Azterketa egin aurretik, broma da ez derrapatzea. Domizia eta tentsioa handiago juteko, kasuen berandu lertu dut. Ze marabila dan, olso ebila, aha. Ez que ze marabila dan da, baina gehatzen kartutxo gabe hain ez gehatzen, Hemen bat dago eiztarin bat txatian. Hiltza junteana. Hor eskaera batzu daude. Gordin Floyd bat. Bi Gordin Floyd. Joder, eskairetatik joa,
Ezin dut, akatu inbar ditut. Vale, akatu inbar ditut. Vale, guazen estrategia pentsatzea. Bai, baina, karo, ez hortako inventarion bidatu da. Joder, es que ezin naiz hasi guain inventarion behitzen. A ver. Horre saiatuko nahi. Es que Superman txokuten ez, venga, multu. Ez, ezin da, Gaizkin da, tío. Vale, a ver. Ay. Guain ondo prestatuko naiz da bomba jarriko ditut. Txateko iztarien arten eskopeta bate ilargi ni ju naiz eizaitea, eraman diate, eizaitea nahi. Eneiz iztaria baino ju naiz. Bombeta, arkakuxo! Vale, bombak. Mover, nola ita mover? Mover. La van afuera. Ez, la van a behar dut. Bueno, pistola eta bestela gero kenduko dut. Vale, bomba bukatu dira, Batilda. Batilda. Ai. A ver, kriston resaka daka honek, Hau indaba, nik uste, Eta lurra bota, Ulertu ingoa? Bombita. Jo, eta badao pelikula bat argentinoa oso ona bombita. Jo, guatu nahi zuen, bombita. Bihar goiz jeki behar dakat, beraz bani jua, bale, doble mauler nie bai, bihar lanen. Bueno, bihar egun lasei izan da, utxina. Bale, baguaz, baguaz. Esango jatzue jokuak jain beste beldurraztu maten. Lehenego zuzenekotan kriston beldurra, matezu. ¡Qué tarrajo! ¡Ay, qué tarrajo! Horrela ikustea, zure bombiten estandarekin izarrak ikusireiko. Joder, ya ze pena.
Jarri gaiztua. Vale. Mapa de la mina. Eta gorde. Aurrea, jarraitzet, Oendik ez da moztuko zuzenekoa, pixkat gehiago egongo naiz. Engantxatuta nago, Egia esan jokura. Ja, bidea zenen ziladan. Bai, gogorra bihurtu naiz. Por cierto, ez dezu ezer, esa baina lomizia eta estainuri bipin diet, Hau amunan zila da, bakin nun da hon. Ai, aterio bain behar diot bip. Nere kanalen egote zatenek, bipit ingo izu denei atzike. Jungo nahi ziten. Bueno, barkatu, irribarre politori hauan ikustea zu preziarik. Arkakusu ya, bale. Muñeka hau ze. Sin más, diamante bada. Diamante badakazula zure izenon aurrian, beste gabe. ¡No está! ¡No está! Bip da, very important person. Ia moñi... 00 da. Vale, eta hemendik bakizu noagoa zen, Etxe printzipalea goaz. Jode, hartu de susto bat trena pasatzei da entzun indet. Badakit zer den bip. Hasi biaren irubera goatzeko aukera prega. Arkakuxo. Bidan un naon. Hasierako etxean naon. Oli. Satisfyer power to die. Mira, hori da, pasatu zaiguna. Hemen dago mia. Aigea, oroitzapenak ikusten, pasatzen. Bida, jode, maldita bruja. ¿Qué me pasa? Bakizue, pasilloan, hortxe zeon pasilloan. Gazteleraz, esatea bruja edo euskeraz, sorgina, netzako konotazio desberdina daka. Ez zaizue zuei pasatzen? Handao. Oza, bruja igual insulto bezala erabiltza, baina sorgina nuk erabiliko inoiz insulto bezala. Ez dakite, Nire bitzuza. Kaixo. Ai, guatzen egin sustoi. Soy yo. Sé que no querías hacer. Bida, hau, aigea guatzen dena Evelina aizala dena manipulatzen nia. Hoi da, lomizia nahi berdina pasatu zait. ¿No quieres ser mi papá? Pues Arkakuxo zuri esateko bastante sorgina zehala. ahora es mamá la que viene a por ti. Vale, gora guaz, ¡Ayuda!
Gaizki naiz pasatzen. Joder, eske iluna dago dena. Ta foko puta hau. Ethan, ayúdame. Itxo ere arkako eske tentsio asko daka. Kurra negatibo. Hasieran ingenuna da lomizia. Ikusten egea Mia zola manipulatuta Evelinekin. Egea ikusten, za. ¡Ay! ¡Joder! ¡Me ayudes! ¡Déjame! ¿Dónde coño estás? Sin den ni susto jakin, Se veía venir, bai, se veía venir, baina, joder. Alare susto emate izu. Itxaron. Osea, gehiago daude. Nik uste goran izan behar dula, ez? Oze... Ai, jode, nire itzalak susto hartu, ez. Jode, no ajun behar dut. No ajun behar dut. Lagundu. Ja behi ikasiko nahi zizten, Buelta batera izan bagoitzen. Hor dao. Arkakuxo, oain zitata zitzein zoa ezin dut. Klipa indiazu. Vale, sukaldea junda, bai. ¿Dónde se esconden las pistolas? En los pupitres de las pistolas. Es que vuelta a mamardet. Eta horregoa. Hor. Vas Joder. a ser uno de nosotros. Y entonces jugarás conmigo. No voy a jugar. ¡No! ¡Aparta eso de mí! ¡Deja que me muera! Ai! Muñeka hoi. Me has estado buscando. Ze behar muñeka hau, zene jarri du hau hemen? Eta gaza hauegatik nik ez dut, karo... Atera nahi ez etxontatik. Ez dituzten. Nik... Muñeka... Joder, eske muñeka kriston susta bandit, lehen otze honor. La leche. Es que vida, tío. Ay, ama. Oye, está ítem. Egitan da, guai noa jun behar dut. No quiero hacerte daño. Hor dao. Pues no te quiero hacer daño eta... ¡Lástima!
Toda la leche. No junda. Hemen zatzea da pasatzen, terremoto. Gora igoko gara berriz. Ai, cabrona. Vale ya, vale ya, vale ya, vale ya, vale ya. Fuera, fuera. Han dado berriz. ¡Fuera de aquí! ¡Déjame en paz! ¡No! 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 ¡No, no, no! Bueno, txertua eman diot. Gutxinez. Bidea zeintzan Evelyn, bidea zeintzan Evelyn, amona. Amona zan. ¿Por qué me odia todo el mundo? Ah, ez. Oh, bai, gaizki, que por. No, tío, amona. Malditos niños al Se viene. Itxaron. Ai, nire itzalak insustar, tío. Vale, ze hostia dao. Munizio guztia ere gastatzen, Tío. Ahora soy una niña grande. Vaya, ma. Solo eres un hombrecillo. Un aurpegia. Joder. Hemen liatu da bat bapatian. A ver. Solo quería una familia. Venga, kargatu. Joder, no sé si tiene tercer, ¡Usa esto! Usa esto. Epa. Se acabó. Vaya, AstraZeneca total, Ara, sakatu, Hau bukaera da, jokuko bukaera da, Bukaera izan behar du. Gaur bukatzen jokua.
Baina super errex, ez zaizu iruditzen? Super errex. Akatuetela. Trofeo. Solo un recuerdo. Bai, ja bukatu da jokua. Eta hau da Umbrella helikopteroa izango da. Jo, ba, enun espero hain azkar bukatzia jokua, esan bost zuzeneko. Bost izan dira, 2 ordukoak. 20 orduko jokua. Itxoin, igual guaindik ez da bukatu, Ba, ni uste baiet. Soy Redfield. Por fin te encontramos. Hauztea da, beste Resident Evil batekoa da. ¿Por qué habéis tardado tanto? Ba, hurrengo jokua itzeinen behar dugu, ez dakit ze joku ekarri. Bueno, Eiderrekin eidetik, haupa, Asier, eskerrik asko Primeregatik. Bueno, desaceleraría, sí, vale. Mila esker. Desaceleración. Desaceleración. Tengo que volver al trabajo. Te quiero, Ethan. Te echo mucho. Totzen naiz batea, tío. Te mando muchos besitos. Adiós, guapo. Suskripzioan bideo honera da, Adiós. Ez que bideo horrekin kriston parrak. Eta nahi zentatu bukara, emozionatu nahiz da. Ez, ilusioa egite gulako gauza jasotzea, hemen jolasten dago eta zuekin hitz egiten Dicen egon que da cuando una puerta se cierra, Rayman otra se jasotzea abre. Bueno, a tope. una se ha cerrado esta Eskerrik noche. asko. Ha Desaceleración, sido una coño. pesadilla. Y no solo para mí. Ba, urrengo Mia y yo no jokua fuimos las únicas víctimas. ez dakit También los zein Baker. ekarri. Esa cosa. Bai, iPhone Evelyn agotado. los transformó. Demon Souls, Pero ahora está muerta. Umbrellako Y esta gente han zea. venido a hacer limpieza. Había aceptado el haber perdido a Mia, pero he vuelto a perderla. Bueno, hemen jartzen da Y la única melankoliko, puerta que veo bukaera. está cerrada. Resident Evil. Bez, bukaera beti hola da, Resident Evil. Ba, politia jokua, bai. Ba, ber, urrengo zuzenekoa, astearten izango ala, pentsatzet, ezakit Demon Souls, o beste joku bat ekarri. Baina ez zait okurritzen ze joku. Zuek ideiak botatzen behazue, ondo. Arkaguso ja. Eta... Karo, gero dakat, abestia bona da ate bai, guatzen naiz abesti hontaz. Gero dakat Eiderrekin Take Two jolasteko ez dakit, igual urrengo aste arten, bueno, baina hori Eiderrekin itzen bardez, bea iten duz 8tatik 9 eta ez dakit ongo da gero 9tatik 11 dispuesto egiteko. Finala brutala, bai. Baina gogoa dakat berriz Demon's Souls motako joku bat bai jolasteko, eske joku horiek zailak dianak pia gustatzen zaizkit. Orduan hor dakat duda. Baina, bueno. Jo, ba, ez dakit zati sonatzen izun. Aurreko ningenun, bai, aurreko ningenun Eider itzeitzu jolastu, baino... Karo, zutzako bastante trote da 3 ordu streamatzen otea. Bidatuko zein dago zuzenian? Amaia da, leheno ondana hemen, ingo dio ubeai ez diot inoizin. Euskaraz indigu, asik, euskaraz hitzeiteu. Bueno, jutegea Amaian kanalea, eta kaixo bat esan gutxinen, nire partetik zoaztela, bueno, jakingo du. Eta kaixo bat gutxinez, bale?
Peña, eskerrik asko, urrengo aste arte notea. Venga, ingo de raida, iniciar raid. Amaia, iniciar. Kejatukoa, 8 pertsonako raida. Urrengo hilabeten lomizia. Venga, hoy zazpin ateratzen da guatu. Ale, agur, errazpin, agur, ilargi, agur, asier, agur, arkakuxo, agur denei, eta doble mauler da ontzaten guztiri.